Gaur Ferminik galde jozu, ia 3. bat egingo duen, ez erantzun orain. Beira, hau telebistan egiten da asko, ez erantzun orain. Ez, batez ere, zentzurarena ipatu duzulako, itziar ituñare ipatu duzulako. Hor lelo bat dago, ez? Kontzertu honek lelo bat du. Edo izen moduko zera, ez? 4 hamarkada zentzurari aurre egiten. Eta horrela ebilizarelako, Fermin? Bai, nik... Jazarpena, zentsura, boikotak... Bai, nik horregatik, ez dut, bueno, begiratu, ez? 40 urte horrezkenatueketan, baina azten zara, aztertzen, eta nik konturatu nintzen, esaten dut, hau da, jazarpen baten historia, ez? Kortaturekin berehala, baina Madrilen bertan bere utzizkiaten zenbait kontzertu, neguareakekin Galindoren hausi madarikatu horrekin... Galindorena gogoratzen duzu? Ia, 10 urte segun ginela... Galindorena... Gogoratu, nola aztu hori? Hori izan behar nizu. Nola azten duzu hori? 1983an izan zen. Hori izan zen, zer pentsatu salaketa... zenuten Galindok salaketa bat jarri zuenean? Zer pentsatu zenuen zu? Bueno, alde batetikan pentsatu genuen, benetan egiten ari ginera, eraginkorra zela, bueno, pues beste bersio ofizialetatik kontatzen nituelako gure kantuen bidez gauzak, eta horren, bueno, alde batetik hori, beste alde batetikan, izugarrizko kolpea ez, jaso genuela, eta prestatu behar ginela oso ondo, hor Miguel Castelsekin, ibili ginen, erioz mehatxua jaso genituen, izan ziren 10 urte oso solatzak, ez? Lasata Zabalaren atera zen, horren bera, Galindo, kartzelan zegoen, eta horrendikan gure prozesu judiziala jarraitzen zuen. Horren, irabazi genuenean auzitegi gorenean, horren jaberak ez zuen errekusori jarri. Eta horren, egin genuenean, hori, ospakizun izugarria, ez? Belodroman elkartu ginean egu errekekok, 2 kontzertu horiek, 3 kontzertu horiek egin eta gero, urrengo astean joan nintzen Bartzelonara jotzera, eta horrendikan ultraeskuindar talde batek nahi izan zuen jarri bomba bat nire kontzertu baten kontra. Baina, justu itxizutenean ergaioaren ontzia, horren beraiei errezitzaien eskuak ez dakiz ere, horren 4 urteko gartzela zigorra, ez arrezieten ez dakiz ere, baina hori izan da etengabean manutxa horrekin jiragin nuenean, bertan bera kontzertuak, ni hasi nintzen berizaren eri jirarekin, berizaren Kriston Kalapita, Blakiz Beltza Abiainoarekin, Goia sarietarako izendapena daukagu. Eta nik beste irudi batzuk erakutsi nahi dizkizut, zuk ondo ezagutzen dituzunak protagonista zarelako, zeren hitz egiten ari garela Galindo eta ematen du iraganeko gauzak direla eta duela gutxi, gero Valentzian gertatu dena, muralarekin ere komentatu behar dugu. Ze hori... Berri hona daukadalako horren ingura. Bueno, pausuz pausu. Urratxo ez urratx joan gaitezen. Ikus ditzagun irudi hauen, Fermin. Casco, quiero denunciar en estos momentos de guerra global el cierre por las armas de un periódico, el único que teníamos en euskera, en lengua vasca, que era un instrumento, el único instrumento que teníamos los vascos para difundir nuestra música. Egunkariaren itxieragatik, zure elkartasuna eta nolabaiteko salaketa egin nahi zenuen, Martxelo ikusi duzu hemen, agurtu duzu gainera. Nere ondoan zegoen, toki horretan. Bera aipatzen duzulako, hemen, irudi hauetan. Bera dizkinita, egunkariko langilei. Hor dago, Martxelo, hor ikusten dut, hor ikusten dut. Hazen olako momentua, Martxelo. Fermin, zuk hori espero zenuen? Txistuak eta entzun ditugu oiuak eta... Horrelako jazarpena espero zenuen momentu horretan? Zuk sari bat irabazi zenuen? Ematen dira saria eta azten dira txistuka. Ni prest nengoen, ez? Egia da, hor antolatu zen burumba guzti horretarako ni baninduan prestatuta edo zen gauzarako, baina, espero nuen igual beste zerbait. Egia da gero ordea, joan nintzenean balinetan eta hola, justo langile guztiak etorri ziren, zoriontzera, bezarka ematera, klaro. Eta orduan esan nuen hau da nire jendea. Baina gogorra momentu hori, Horre utxi bat zaio, ikusten dut bakoitzean, Martxelo hor dago ere irudiak. Bera posible, kontatuan zegoelako. Baina gero joan ginen, etxe okupatu batera, hor zeudela denak Madrid resisteko jendea, eta hori denak, jaso gintuzten, txalotu, izan duzen, beti esaten da, txampon horiek izaten dituztela bi alde, ezta? Txarrena ikusi dugu hor, eta gero oraintxe bertan kontatzen duzun elkartasun uholdea ere, zuk nabaritu zenuen, edo zuek nabaritu zenutena ere eskartzeko da. Valentziako aipatu duzu, eta albiste, espero dut ona izatea. Ikus dezagun, jendeak jakin dezan, hau gainera martxoan gertatu da. Valentziako instituto bateko zuzendaritza taldea salatu dute
ikusiko dugu, badaukagu muralaren, hau da, horman margotutako instituto horretako ikasleek eta irakasleek egindako mural bat. Eta hor... Erraldoi bat egin zuten, bai. Badaukagu irudia, bueno, bitartean kontatuko dut. Orduan, irudi edo mural horretan edo margo horretan, beira, hau zela. Bueno, bat talde batek terrorismoa goratzea egotzi diete. Eta ja dagoeneko, begira, lehen aipatzen egon gara prozesu judizialak direla eta. Zer gertatu da honekin, ze hau martxoaren hasieran duela gutxi gertatu da. Bai, izan duzen duela urte bat, iaz, justo Goia sariak eta gero, gizon kapitaltzatu zela. Horren, joan nintzen Lasaforreko Belreguard herri horretara, horren gauan, justo aurkeztu nuen Brakiz Beltze Baiena, horrengo unean, sorpresa bat zukatera institutuan, baina hola ematen du txikia dela, hori da, pisuko murala, gauza erraldoi bat. Horma, eraikuntza bateko horma bat. Bai, hori da, orduan. Eta zer gertatzen da? Joan nintzela horra, eta horren omenaldi bat egin zidatela, nire defentsaren gatik kulturaen alde, zentsuraren kontra, Euskara berreskuratu nulak, ikasen nulako eta Euskara zabesten dualako. Bueno, olako zerbait, baina zuzendaria etorri zen, emakumea etorri zen ere gana, eraman ninduten toki horretara, eta oso polita zoragarria izan zen, ez? Betiko edabide batzuk, hasi ziren ja hor, kakana azten etola, baina hor gelditu zen. Baina aurten, salaketa bat jarri du, olako talde satelite horietako bat, boxen inguruan, eta esaten zuen, kereia bat jarri zion zuzendariari, eta zuzendaritza konseiluko 5 irakaslei. Terrorismo goratzeagatik, nire murala hor jartzeagatik. Eta, orduan, Gandiako epaitegiak onartu egiten du kereia hori. Orduan, duela 3 aste, joan behar izan zuten deklaratzera. Eta zer gertatu da? Oso beldurtuta zeuden, orain Paiz Valentzian ultraeskuina dagoelako, bueltatu da, Partido Popular bosekin, eta orduan, beldurtuta, berain Lasafor, da onda pizka la sakana hemen, edo Goierri, horako zonaldi bat oso kainera, benetan oso potentea, indartsua, eta berain artean, kriston elkartasuna, baina Valentzian bertan ultraeskuina dago oso arrotuta, eta joan ziren deklaratzera, eta duela 3 aste, eta pasatu 3 aste, eta oraintxe bertan arrazaldeko 8etan, bialiate mezu bat, esanez artxibatu egin dutera. Artxibatu egin dute. Albiste ona. Albiste ona horregatik izan du, albiste ona botatzen duzula. Baina kaltea eginda dago.